ume txiki asko bezala, garai hartan behintzat, bizitza frontonen edo frontonen ingurun itzen ginula, ez? Nere idoloak garai hartan ziren, Julian Retegi, Ladis Galarza, eta nik aiek bezalako izan nahi nun, ez? Kuadrillako guzik hasi ginen dantzan. Euskal dantzari asko zor dio. Oso ona da umentzako koordinazio hartzeko. Lehenengo egunean jartzen dozonen galtza txuriak, poza sentitzen dozola, ez? Familia, lagun artea oso importante die. Asko betetzen duen gauze da, eta gaina txikitako ametsak die, txapela irabaztea. Nere horitzapeni politenak die, jende ikusten dozonen zuti jarri, zure jokoak transmititu dula jendera. Kirolak etorkizun bat izan behar bado, negozio bat ere izan behar do. Pilotak ere bere alde romantikoa badauke, euskaldunon kirol bat da, gure kulturan parte da. Ametsetako bat aita izatea zen, eta egizan gozatzen nahi naiz, ez? Nik uste pertsona bat asko betetzen duen gauze dela. Norbaitek apuntatu nahi bado, tortilla patatas nola iten den, berda, patatas zuritu. Bueno, gaurkoan Abel Barriolarekin sukaldatuko dugu, bai ez da, Abel? Bai. Baina ez gaude lehitzan. Ez gaude lehitzan, berrioplano edo euskeraz berrio behitin gaude, hemen bizi naiz eta oso gustora esan, bai? Bueno, esan diazu patata tortilla eginen dugula gaur, arrautzak etxeko oioen agiala, eta patatak amaren jarrebanak, ez? Hoxe, ala da, bai. Dena etxekoa. Patata egin neuken eta, banekan egin du dazkio, bai. Oso ongi, baina ogila beharko dugu. Bai, ni gaina oso ogizalea naiz eta, bai, oso txikitatik beti asko gustatu zaitu ogi eta. Ogia ere, bai. Nik uste euskaldunek ala gala, bai, ogizale gala eta, bai, ogirik gabe gaina, bazkari bat. Behar da, bai bultzatzeko eta bai, barra txartzeko. Bai, alaxe da, bai, hori da, bale, gero arte. Berrio beitiko okindegia, Bai, alaxe da, bai. Berrio beitiko okindegi eta... Berrio beiti, kostatu ikentza, ni beti berrio plano. Ya, segunon, buenos días. A ver, quería un pan light. Ahora que viene el verano, no suelo pedir, pero ya han abierto la piscina y... Está bajo el sal, es bueno. Eso es. Bueno, eskerrik asko, agur. Oso fresko ez da, baina gure hona dago hemen, Igual utzi bertzen nioz, Ba, igual, bai, baina egarri, Bueno, nik egia esan ez dut ulertzen uretazta... Nik esaten du bakazenagatik, oinatzi entzun izan dudalako, han baduzuela iturri bat lehitzan. Bai. Juergarako zerbeza, normalen, bai, normalen zerbeza... Eaten dut, eta... Baitantzeko egintzen garela uste dut, Eaten da, beroa, kinta. Gintonika falduta gero. Baitare, bai, ikusten. Lagunen elkartea, ez? Bai, bueno, ni oso gutxitan ondu naiz egia esan, baina behin edo beste ondu naiz, eta elkarte txiki da, ikusiko duzu oso polite dela, bai, oso polite. Esanen ditut, kezkonetan edo benetan aritzaren. Oso txukun eta oso ongi. Oso ongi. Venga, aurrera ba. Uste dut, hitz egin behar dugula, hitz egin beharreko guztiak grabatzen hasi aurretik, Abel, Eta hola, ez dugu martxik. Bueno, patata tortilla egiteko oinarrizkoa baduzu hemen. Ja, hasi gara, barkatu. Bai, hasi gara. Bai, oso importantea da tortilla patatasen arraultze, eta gero pixkoa pentsa... Ez esan garrantzitsua direnik. Pixkoa pentsatu behar da, gero patata, oso... Oso ongi. Oso originala, platera, eta... Bueno, baina bakoitzak ematen dio bere xarma. Zuk emanen diozu Abelen xarma. Eta niretzako behintzat, da nire platerrik gustokoenetako bat. Tortilla patatas batek ez du inoiz fallatzen, eta orokorren jende askori gustatzen zaio, eta niri pertsonalki behintzat, noizean behin tortilla patata zehar bat oso gustora jaten dut, bai. Noizean behin, guk astean behin, jaten dugu minimo. Astean behin minimo, olaiak entzun duzu burutik ere zer egin behar dut. Hori da, daude gauz batzuk betikoak dienak eta nik uste betiko dien zerbategatik ere bai, ez? Arrautze prejitxuk, urdaiazpiko pixko batekin edo egitare bai, noizen behin hori da placer bat. Esan dizut gozetuan nagola, ez ziaz horren beste hitz egin. Bueno, hasiko gara martxan orduan, edo hasiko zara edo ze eginen dugu. Bale, patata zuritzen, eta ni hasiko naiz, mingainari ematen. Hori da, bai. Bueno, norbaitek apuntatu nahi bado, tortilla patatas nola iten den, berda, patata zuritu. Eta, Zuk egin behar duzu urrengoan programa, sukaldaritza programa. Patata zuritzeko, badaude ere patata zuritzeko batzuk. Baina, bueno, Abel labanakin nahi da. Oso gauze berrik, eta... Oso ongi, Abel, sukaldean aritzen zara asko? Asko nahi zaitzen, baina bai, haitzen naiz, bai.
bueno, betiko, arraia, eragia, denetik iten do, baina komplikatu gabe. Ez naiz, batzu bat bezaletasun handi ez, naiz lagunek, naiz familian beren ere bai, otordu bat denean, beraien denbora hartu eta kapritxo guzikin aitzen dienak, ez? Nien naiz kapritxosoa, hortako, baina, etxean inbar dena eta egiten du. Orain egonen zara fase pure. Bai. Dena pureak egiten, ez? Bai, fase pure eta baitare desente erosten ditu potitoak eta hola, bai, txikiakin ere bai, familia eukitzu ginen eta ume guzti bezala, bere berdurek eta jamar ditu eta bai, etxean egiten du, baino erosire bai, biten ditu. Nik uste gaur egun gauz oso esaten demezela oso logratu badaudela eta, beraz, gustora jaten ditu eta bai. Osan nahiago ditu horiek, aitatxok egiten izkiona baino? Bai, egia esan nahiago ditu, aitatxok edo... patata tortilla probatu arte, ikusiko zu orduan. Aitatxok edo amatxok edo amonek egiten diotena, baino nahiago izaten du askotan, ez? Baina, noski ikasiko dore bai etxekoa baloratzen. Bai. Abel, orain aitatasuna gozatzen egonen zara? Bai, gozatzen eta nire ilusiotako bat oizezen ere bai, ez? Maila amarrila bete ditu eta ametsa edo ametsetako bat aita izatea zen eta egizan gozatzen nahi naiz, ez? Gaina pentsatu neuken pilotaren ondoren denboralditxo bat hartzea berekin egoteko, berataz gozatzeko eta berekin disfrutatzeko. Eta egia esan, hasieran gozatu minu diferentea da, ez? Instruzio libururik ez digute ematen. Bai, eta dena bezala ikasten joaten zare bai, ez? Eta oso gustora beti, baina nik uste denbora betetzen doan ala, hilabetea betetzen doan ala, gerota gustorago eta egia esan azken aldiuntan asko hainez disfrutatzen eta asko unkitzen dago, ez? Bai egia dela, bizipoza ematen dula, ez? Eta, ikustea ez zer horre bakarrik, baizik eta, nire kasun nire amaren etxera eraman, eta ikustea, nola disfrutatzen duen amak eta nola disfrutatzen duen alabak, eta nirearen gurasoekin ere bai, eta hori dena, nik uste pertsona bat asko betetzen duen gauze dela, eta gauze oso politia. Kentzen dizu loa? Gauak nola pasatzen dugu, Abel? Ez, ni egizan beti loti izan du naiz, eta nahiko lotia izan du naiz, lotakotan inongo arazorik ez, eta maik ere lo oso ongiten do, izatek eunek. Espezial. Baina ez, loti da, eta egizan jandalo ongi. Gerra oso gutxe, bai, jantalo ongi, gero oso muitue da, eta orduan nekatzen da, baina normala da. Normala da, zen nahi zulekua, ez? Ikuste zaitu tola, kendu zaite, Anabel, kendu zaite. Garbitu patatak eta... Bale. Zu garbitu. Zuk esate duzu lo egiten dula, jan egiten dula, dena perfecto, Abel? Dena perfecto, bai, ongi, normala den bezala, bere momentu honakin eta ezain honakin, baina bai, orokorren oso ongi portatzen da, bai. Eta intentziorik bada anai arreban bat etortzeko ere bai? Hori ikusiko du, ez? Intentzioa esan dut, intentzioa bai, ez? Intentzioa bai. Zergatik ez, lehen esan bezala, pila bat aiga disfrutatzen, eta osasuntsu gaude, ongi gaude, eta nik uste etorkizuneko planetako bat hori dela, ez? Pizkoa. Ongi. Hori iritsiko da. Iritsiko da, bai. Mundu guztiak, esan da nun ezagutzen zaitugula pilotari bezala, baina nik uste ezagutzen zaitugula pertsona bezala. Ez? Pilotak eman dizu igual zu ezagutzeko aukera, baina pertsona bezala ezagutu zaitugu. Ez? Bai, hori ala da, ez? Azkenen pertsonaje... kakotxartean, pilotarik hemen Euskal Herrin diezaunek, ez da kirol bat estatu mailan edo estatutik kanpora ezaune dena, ez? Baina bai egi dena da, ogibide horrek ematen dizola kakotxartean, jendartean ezaguna izatea, ez? Eta azkenean, telebistan ateratzen baldin baza, ez nerea, baizik eta pilotari guzin ibilbidea eta bakoitza nolakoa den gutxi gora bera, jendeak badakiela, ez? Azkenen ezagutzen gaitu eta... Oso gertuko jendea, ez? Bai, hori da, hemengo kirol bat da eta azkenen hemengoak ga, ez? Eta Nafarroa kasu honetan txikia da, ez? Azkenen Iruñara etortzen zat, ezagun pila bat ikusten duzu. Eozin tokitara joten zat, ezagun asko ikusten duzu, ez? Beraz, pilotariak orokorrean, nik esango nuke jendeak orokorrean ezagutzen gatzuela, ez denak, bai. Joanen naiz, Abel ezagutzen ez genuen momentutara.
haurtzarora joan naiz. Vale. Permiso ematen didazu? Bai, noski. Elkarrizketa batean karta blanka esaten duen bezala. Vale. Kirola beti gustoko izan duzu, ez? Asko. Beti pilotan aritzen zara, eske Leitzan frontoia daukazue, bertan, plazan bertan frontoia, eta suposatzen dut, han eman nintzen itila, ordu pila. Bai, ordu pile bat, plaza baino gehiago, ni Leitzen, Doneztebe aldera edo daun barrio baten bizitu nintzen, eta han daun frontona, han barrio hartan. Eta gero ja Leitzan, betiko Leitzan, dau plaza. Eta gu normalen, Iker, Iñaki, Aitor, Unai, kuadrileko, normalen bizie, frontonen edo frontonen ingurun iten ginen, ez? Beti, eta zesan nahi zo, ume guzik bezalaxe, denetik uda etortzen zenen futbolen eitzen ginen, uda etortzen zenen txirrindula hartu eta bizikletan karrera egiten, eta pilotan ere bai noski, ez? Azkenen nik esango nuke, orduan frontone iriki oiten zen, eta nik esango nuke bizitza frontonen edo frontonen ingurun iten ginula, ez? Beraz, ume txiki asko bezala, garai hartan behintzat, eta nik uste orain ere berdin dela, kirola eta jolasa eguneroko bizimodu bezala, bai. Eta kirola bakarrik, zer nik badakit, beste arlo batzutan ere aritua izan zarela, kultura mailan esanen dugu, dantza taldea. Bai. Nik ikusi jutzu dantzari, eta ez horrela, ja nera bezaroan eta dantzari, eta baita trikitixa jotzen ere. Hori egia da, Bai, noski. Orduan kakotxartean moda bat edo duzen, lagun guzik trikitixakin batez ere, denak trikitixa jotzen hasi ginen, Leitza magarrik ez, nik esango nuke Leitza ingurun, eta toki askotan ere bai, eta batez ere dantzan, kuadrilako guzik hasi ginen dantzan, ez? Eta profesionaletara pasatu nintzen arte, dantzan ibiltzen nintzen, eta laguna jarraitu zuen, gaina ezpata dantza zela, edozein dantza zela, eta nik utzi nun, dena ezin zitekelako konpaginatu, ez? Eta nire ustez, nire ustea da, baina euskal dantzari asko zor dio. Hori entzuna izan dut. Bai, igual... Zure jolasteko eran, nabaritzen dela dantzari izan da, edo lagundu ditula dantzari izanak. Nik hori oso argi dauket, ez? Eta ez dut esaten, batetik iten duzu gustoko dozolako, eta politia delako, eta lagun artean zaudelako, eta gauza zoragarria delako noski. Baina, indirektamente esaten den bezala, nire ustez, dantza oso nada umentzako koordinazioa hartzeko. Eta orain? Dantzaria da bel? Ez, orainena ez. Ez zara dantzaria? Ja, hankaiokoa galdu du, ja. Baina zer da, jendeak ezagutzen zaitulako ja eta lotxa puntu bat ematen zuen? Ez, juergan bai, eh? Bai. Baina suelto edo bikoteka edo nola? Suelto tokatzen bada suelto eta, naizela, dantzan aitzen dena. Gerrilla, hankaiokoa eta gerrilla? Gaizki, baina, gustatzen zaitela azkenen, juergana ongi pasatzea teatzen ga. Eta, segun zer juerga den, batzutan hor hankapauso batzuk eta ematen ditxi, aldu nahi du dena bezala. Eta gero beste aipatu duzuna, trikitixa. Trikitixa, gainera zuk esan duzu. Arri bat jasotzen zenun eta trikitirilari pila gertzen ziren. Nik uste bolada bat izan duzela, ez? Izan duzen moda bat bezala, eta pile bat hasi ginen trikitixa jotzen, eta trikitixa jotzen ere gustora, baina enun horren gustoko, dantza gehi gustatzen zitzen adibidez. Baina trikitixan ari zinela, Karo, trikitixan behar dugu agilidade hori behatzetan. Eta gero, zu pilotan arituta, suposatzen dut pilotan pixka bat guztuko zirela behatzak ere. Pilotan... Eta gero, nola moldatzen zinen? Pilotan ari ondoren igual kostatzen zela pixko bat ez bino, orokorrean ez, orokorrean ez da ez zitzaigun behatzak horren beste estropeatzen, esaten dut bezala trikitixa jotzeko. Baina oroitzen naiz aitazen edo esaten zien, ez? Aukeratu beharko duzu do pilota edo trikitixa zen. Ni horiek oso sozio txarrak bi esaten zuen. Sozio txarrak, klaro. Gero orduan hasten zara buru-belarri pilotan. Bai. Txikitan, pentsatzen zenun iritsiko zinela iritsi zaren lekura, Abel? Nik uste txikitan edo gaztetan edo ja pilotan hasten zarenean, profesional mailan hasten zara, eta ikusten duzu aukera hori, baduzula horrera iristeko aukera hori? Aukera hori ikusten duzu oso zail dela, baina nik uste txikia zanen ere ez duzula oso urrutira begiratzen.
bai, batentzako idoloa izango da, Cristiano Ronaldo edo Messi batentzako, ez beste, nire idoloak garai hartan ziren, Julián Retegi, Ladis Galarza, Aitor El Coro eta horiek ziren, ez, niretzako nire izarrak gai ziren. Herriko kirolariak kontutan hartutare bai, noski. Eta nik aiego ezelako izan nahi nun, ez? Azkenen, egun guztia zaude pilotan pentsatzen, pilota, eta zune edozoa aiego ezelako izan, ez? Eta, saietzen zadaukuzun guztia ematen hori lortzeko, baina da gauza bat, esfortzu bat da, barrutik ateratzen zizun esfortzu bat, ez beraz hori nik uste erraz eramaten duzun gauza bat dela. Jendeak ikusten du, pilota partidutan ikusten du bakarrik zuen emaitza esan dezagun, baina sakrifizio handiko kirola da. Lotura handia eskatzen dizuna, horrela egoteko, fisikoki egoteko, ez da egun bateko kontua, baizik eta... Ez, hori argi dauna da, ofizio guzti bezala bere ikusten ezten aldea badauke, ez? Eta, pilotan atzetiken lan asko dau, azkenen gauz onak askoz gehiago ditxo, ze azkenen, nik esango nuke, azken finean ez da giritza egoki edo, minio sakrifizio bat dela, ez azkenen gauz batzuk guztuten ditxozo itxez, gauza gorenago batzuk lortzeko, ez? Sakrifizio horien artean... Barkatu Abel, zue biztu bardo. Zua biztu eta zuk egintzezu nahi duzuna. Sakrifizio horien... Gainekoan azkenen ez ni tortilla patatas, ni... Horien tartean daude, adibidez, lagunak, harrapatzen zaitu adin batean, non gaztea zaren, lagunak hasten dira ateratzen, ez dakizet, baina bere alde on horretan ere, lagun horiek beti izan dituzu zure partidu pilotatan. Eta orduan, esatezu, nik igual ez dut beraien martxa eramaten, beraien erara, nik nire eramaten dut, baina beraien nerekin daude. Hori sentitu duzu, babes hori, lagunena, herriarena sentitu duzu. Dudaik ezin, nik uste pertsona baten, ingurun lagunek oso garrantzitsuk diela, ez kirolean bakarrik, eta suerte hori izan dudot, laun oso sanoak izatea, beti laundu naute, beti itzonak eukitu ditue, garirik txarrenetan ere beti irripar bat atera ditea, eta nik uste ez oliban publizitatea ez nahi. Eta garai horietan ere, hori asko eskertzen da, ez azkenen kirolari baten ingurun, familia, lagun artea, oso humanoak dien gauzoik, oso importante di, eta nik suerte hori ekutu du, beti atea ditea irripar bat, beti animatu dita, zein dozo gaur, ze hori ez da deus pasatzen etorri gurekin afaltzea, eta bat eta beste, eta hori asko eskertzen da, hori noski baietz. Eta gero beste kontu bat aipatu duzuna dira lesioak. Suposatzen dut, eta zu gainera eskutatik sufritu duzu. Sufritu duen pertsona zara, eta egonen da beldurra handi bat ondorengo ebakuntzak eta jaso egin dizkizute, baina ondoren nola egonen da nire eskua, nola erantzunen di nire eskuak, ez? Beldur horiek noiz kentzen dira. Nik uste lesioak egutzen dituela prozesu bat izaten dela, ez? Lehenengoan min hartzen duzuenen, golpe handi eramaten duzu, gero noski, ebakuntza bat edo ebakuntza jasatzen dituzunen, buru belarri zaude errekuperazioan, eta hor alde txar bat izaten da, errekuperazio ez badoa ongi edo beste kontratiempo esaten den bezala izaten badituzu, orduan ja nahiko gaizki pasatzen da. Batez ere ikusten duzuenan zure etorkizuna kolokan, ez? Eta galtza zuria jantzi, eta berriro ere hor goi mailan zaudela ikustea, hori izanen da, ez? Bai, hori da, batez ere nik esango nuke, lehenengo egunean jartzen dozonen galtza txuriak poza sentitzen dozela, ez? Zergatik sentitzen dozo poza, berriz adrenalina hori nabaritzen dozolako, ez? Lehen esaten ginuna, bizipenoik berriz hor ditozo, eta... Barkatu, eske... Gizonek bi gauza batera ezin dituin, askotan, eta hau da ejemplo bat. Eta lesio batetik ateratzen zaren, noski, lehen esan dizotena, lesio asko erakusten du, eta erakusten ditue, baloratzen, ez? Ongi zaudenean baloratzen, eta lesio batetik ateratzen zarenean, gero gozatu iten duzu, dudai gabe. Gozatu, behintzat, rueda hortan zaude, ez? Eta gozatu iten duzu, beste batzutan sufritu iten duzu, ez dielako gauzek ongi ateratzen, baina beste duzin pertsonali bezala xe. Askotan entzun dizut, Abel, pilotak baduela bere alde erromantikoa. Hitz hori askotan erabili duzu. Bai. Erromantiko esan nahi dut, kirolean gaur egun ez pilota makarrik.
kirolak etorkizun bat izan behar bado, negozio bat ere izan behar do, Bai. kakotxa artean, eta Hori da beste aldea, ezta? rentabilidade bat euki behar do. Eta hori, askotan, badirudi horrek publizitate txar bat daukela, baina ez da, ona da hori. Hori ona da zergatik? Ba, bueno, kasu pilotan. Pilotan, ba, bueno, profesionalizatea positiboa da, ze azkenen profesional baldin baza, denbora gehiago dozo pilotara dedikatzeko, denbora gehiago dozo, baliabide gehiago dituzo pilotari hobea izateko, eta azken finen, pilotari hobe izanentzat. Denbora gehiago dozolako, profesionala zarelako, eta zure bizitza hortara planteatu dezakezolako, eta hori pilota zalentzako ere ona da, ze espektakulo hobe ikusiko da. Baina beste alde batetik, hori ona da, baina beste alde batetik, ez pilotak, eske kirol guzik eta gauza guzik bere alde romantikoa badauke, eta pilotak ere bere alde romantikoa badauke, noski ez, zesango nizuke, azkenean kirol bat da, Euskaldunon kirol bat da, urte asko pilo bat gure gizartean daramatzanak, gure kulturan parte da, eta gauza oso politiak baditxo, ez, pilotaren inguruan, pilota zalea, dagoen errespetu hori. Hori dena pilotaren erromantizimon parte da, ez, eta azkenan pilota gaur ere inbardo, beste kirolak bezala, espektakulo bat izan bardo, kirol bat izan bardo, kakotxartean negozio bat izan bardo ere bai, baina puntu erromantiko hori euki bardo eta ezin du inoiz galdu. Eta hor, zuek ere baduzue kulpa txiki bat, zure generazioak diot, zure pilotari generazioak. Zuekin batera, gaztetu zen ituzten frontoiak, ez? Irudipen hori badut, jende gazte hasi zela frontoietara pila bat, eta hori gertatu zen, zuek hasi zinetenean lehenengo txapelak eta irabazten, ez? Gutxi gora bera. Bai, baina nik uste hori ez zen gurekin etorriko zela. Bai, nire ustez bai, ze azkenen pilotak egitu du gauz bat ona, eta da garai berrietara oso ongi egokitu dela, ez? Garai berrietara oso ongi egokitu da, eta ba, bueno, telebista aldetik, batez ere nik esango nuke telebistak emantzula bultzada hori asko, ez? Baitare. Bultzada asko telebistak emantzun, telebista aldetik ere asko profesionalizatu zen pilota emanaldiak telebistatik, eta hori aurrera pauso bat izan duzen pilotantzako. Orduan, jendeak ikusten duen telebistan ere frontonera ere hurbiltzen da, edo behintzat jarraipen bat badauke, ez? Hori da. Gurpil baten sartzen zara. Hori da, eta nik uste dena gertatu zela, ez? Ba, bueno, generazio berri bat etorri zen, telebistak bultzada handia eman zion, eta nire ustez aldaketa hori horregatik etorri zen, ez? Abel, zu dauzkazu pilotan badira 3 txapelketa nagusi, esan dezagun, lauterdikoa, buruzburukoa eta bikoteka binakakoa, 3 dituzu. Bai. Kostatu zitzaigu binakakoa, baina 3 dituzu. Bai. Horrek sartzen zaitu beste multzo batean. Bai, gauze polite da, ez? Gauze oso polite da. Zergatik da oso polite? Azkenen horren atzetiken esfortzu handia daulako, ez? Lan asko daulako, eta hori azkenen bat asko betetzen duen gauze da, eta gaina txikitako ametsak dira, txapela irabaztea eta bat eta beste. Baina, bueno, nire kasun pertsonalki behintzat, ni nire bizipena bestek ez dizo kontatuko. Nire ibilbidea bukatu zenen, nik esaten nuen, bai, txapela eta zoragarri gauze oso polite, eta lortzea da ikusgarrie, baina politena da, nire horitzapeni politenak die, herri bateko edo herri batera joan edo txapelketa bateko partidu batean jende ikusten duzunen zuti jarri nolabait zure jokoak transmititu dula jendera, nik uste hori ezin daitekela dirukin ordaindu eta... Zenbat arratsalde eta zenbat gau, batez ere ostirala eta igandean emisio asko izan direlako, larunbatan ere beste katean, baina zenbat denbora pasaduen jende askok zuei begira? Bai, bida, Bigorringo. Ara? Dios, etxeko arrautzak zer dira, Bigorringoko arrautzak. Bai, lehenkoan esan ziten, jendek ez duela nahi izaten Bigorringoko arrautzez, iruditzen zaiela, hiriko jendak edo iruditzen zaiela kimikoa dela edo... Haizea! Ja, bai, badakit baino, lehenkoan hori esan zidaten, ez da, granja bat daukan pertsona baten, nerean parientak, ez daukala aterera honek, ze jendeak irudipen txarra ematen dio Bigorringoko arrautza izatea. Jesus Maria. Bueno, y después de este lapsus... Abel, eta orain? Pilota jokalari bezala, pilotari bezala, profesional bezala aldendu zara? Bai. Eta orain zer egiten du Abelek? Bueno, lehen bazitun afizio asko ere bai, ze mendia da zure
pasio bat, ezta? Bueno, niri natura asko gustatzen zait. Hori aitari zor diot, aitak txiki-txikitatik, bueno, bere garaian ganadua zuen, nire aitaketan ere osabak, eta beti laguntzen nion aitari mendira, eta maitasun hori aitagandik jaso dut, ez? Beti erakutsi izan dut, natura ehiztaria naiz, arrantza gustatzen zitzaidan, ontxo bila eta asko, eta naiz eta gaur egun, ehiztaria asuntoa, eta ez dagoen oso ongi ikusian ere aitak beti txikitatik erakutsi dite ehiza egiten eta natura errespetatzen. Eta horrela konsideratzen naiz ni eta asko gustatzen zait natura, eta gaina behar dut, Eta zer ere afizio gehiago dituzu, Abel? Bueno... Musika? Bai, musika gustatzen zait. Zuzen pixka jebia musikan, ez? Bai, lehen musika jebia gustatzen zait, aspalditxo ez totaitxu, Bueno, hori ere kuriosoa da, ez? Lehen joaten zinenen kontzertu jebi batea do, dena melena ikusten zinen. Eta guan joaten zanenen Iron Maidena, dena kalboak, aldaketa hundia dago, ez beste generatzen. Bueno, gauza bat, Anabel, nik tortilla patatas nire modu edauket itxeko, eta iten dutena da. Patatak ateratzen ditut, eta sartzen ditut hemen. Nik ere? Hemen, bai? Pues beste batzuk, ez? Beste batzuk iten dioa, hola, baina beste batzuk beste modu bat egiten dioa. Pues nik horrela jo dut. Nik bai bintzat, nik sartzen dut horrera baitare. Eta hori, behin inunen esan zita, baina nola egiten dut tortilla patatas? Bueno, esan lakuntzan ere horrela egiten duela zure lagun batek. Hori da. Hori egiten duzun bitartean, erakutsi nahi dizut nik gauzatxo bat, inportaz bat zaizu, bale? Bai, noski. Zei zinen esaten, Anabel? Erakutsi behar dizu dela, olioa botatzen duzunean, erakutsi behar dizu dela... Bai. Jolas berri bat. Ez dakit, noiz? Hor bertan utzi. Espera, ya está. Ya está, seguro? Bai, espera. Bai, espera. Espero. Ez, esan. Seguro? Venga, ba. Kaixo, Abel, zer moduz? Hemen ego, biziletakin, bueltatxo bat ematen. Zer moduz ari ez moldatzen, bizi modu berrira. Bueno, pelotari ikaragarri izan, eta uste diat, oinbe, aitatxo oso ona izango izela. Umea zaintzen, seguru baietz. Baina gauzatxo bat, umea zaintzen kaloriek ez dik galduko, eta gonbidatzen naut bizileta bat aurkitu, eta nirekin bueltatxo bat ematea. Ze, animatzeaiz? Bueno, Abel, besarka handi bat eta eutzi goiai. Egon gaituk, Sanferminetan. Agur. Lehen aipatu duzu. Bai, lehen aipatu duzu. Oso jarraitzaia zinela ladizena, eta Aitor Alkoro aipatu duzu. Bai, Aitor Alkoro aipatu dut batez ere, nik ere bai noski, akoratzen ez final batean entrenatu aurretik berekin entrenatu nutan niretzako amets bat zen, nire idolotako bat izan duak, eta gauza guztien gainetik nire etxean oso makiatu ezen Aitor, ez? Bai, asko gustatzen zen etxean, eta oso gustoko gineuken, ez? Eta bai, eta hemen Iruinen noizen behin ikusten dut, eta egia esan placer bat, lehen esaten duna, ez? Azkenen, harririo izan duga, lagunak izan duga, baina denbora asko ondoren bere ikusi eta besarkada bat ematea, kirolak gauz berezioik baditio eta gauz politioik baditio, ez? Denbora pasatzeagatik. Apostua jarri dizu. Umea zaintzen kaloririk ez duzula galduko eta bizikleta hartzeko animatu zaitu berarekin buelta bat emateko. Arrazoi dauke, ze utzi non kirola itxez, eta ostra, kriston 6 kilo hartu nitxun. Baina hori dira zoriontasunezkoak. Bai, ez dakit zer nahi, baina. Eta bizikletan zehoze ibiltzen ez, baina Aitor bezala. Fuerte dabil, Fuerte dabil. Azken aldean ikusi nunen argal, eta gero bakizu txoritxoak eta esaten ditut ere bai, eta esan ditut txoritxo bat bino gehiok asko ibiltzen dela bizikletan eta oso ongi gaina. Aitor Alkororekin batera, etxean, ez zu bakarrik, etxean asko miresten zenuten beste bat, Fernando Arretxe zen. Bai. Bai? Bai. Berarekin egon nintzen ere, eta eskatu nion, baina esan zian, Aitorrek bidali mali badizu, nahiko Aitorrenakin, baina eskuminak emanen partez. Etzan animatu, etzun bere burua ikusten. Bueno, gehien bat niri... eskuminak emateko esan zidan. Vale, oso ongi. Ez, Arretxek niri alde batetik begik irikiz ezkien, ez? Arretxek nik asko miresten dut, batez ere nik miresten dut Arretxe ze berekin aukera izan du nun 18-19 urtekin entrenatzeko, ez? Eta bera ikusi nun, orduan ikusi nun benetako profesionaltasuna zertzen kirolari batean, ez? Elikadurarekin pasada bat zen. Nik uste berdin jarraitzen dula, ze berekin oitzen izenen berdin dau.
eta hori ez elikadura zen bat zeintzen zuen, ordutegia zen, monje bat bezala zen, ez dena oso zorrotzera ematen zuen, eta ostra esan nuen. Nik ordu arte banekin entrenatu, baina ez zela hori bakarrik ez, erakutsi zidan, baizik eta elikadura zaindu bat zela, eta beste gauza asko zaindu bat zilera, ez, deskantsua eta holako gauzak. Bueno, a ber, orain gutxi falta zaizu, eginen duguna da, nik espero, baina ja gure lagunak ikusiko ditugu ja bukatuta gero, bale? Bale, oso ondo. Venga, guaintxe gaude zuekin, Epa, pues, ez dakinik horrekin bueltan A ver, albite iru. Bueno, listo, Abel. Patata tortilla egina, sagardotegiko menua. Hoxe. Ez, bueno, sagardotegian bakalioa jartze diote. Bai. Bueno, eta egon gara pixka bat. Klasiko? Bakoitza da bezalakoa. Eta ni oso eskertua gainera. Egon gara pixka bat hitz egiten zure haurtzarotik eta zure ibilbidea eta, baina, gerora begira zer, Abel? Labanak endu nahi diazu eskotatik, bazpare. Bai, gusetuen hau eta... Bale. Gerora begira? Gerora behire lehen aipatu bezala nire ilusioa hoxe zuen, denbora ditxo bat maigitaz disfrutatzea eta gero gauz bat edo besterako esan ditea, baina ez dakit ez zeki duitzen hortan ongi egokituko nitzenik eta seguraskire etorkizunen ikasketatan ikasperaziko nahi seguraskire, bai. Oso, igual nire momentu ondako ilusioa hori da, etorkizunei behire eta ez da erresa, kirola uzun dozonen denbora askoren ondoren, lehen esan bezala horren beste gustatzen zaizun gauze bat eta hortatik kanpora egotea, ongi pentsatutako erabakie da, baina gero bizitza laboralera batzutan, pixko bat kosta egiten da, hortara egokitzea eta hori. Baina moldatuko zara Aixa. Ez dakit, Aixa edo... Iruditzen zait. Aixa edo ez dakit ez, baina hola die gauzek eta momentu hori pentsatu dut ez. Ongi edo gaizki, baina hoxe sentitu dut, hoxe inain nula ikasi eta... Bizitza disfrutatzeko momentuan zaude. Ez dugu esango disfrutatu ez duzunik, Disfrutatu dut pile bat pilotaz, baina hori bukatu da eta bizitzak etapak ditu ez. Kirola ez da betirako, beste etapa berri bat hasten dut, eta etapa berri honetan, beste eozin pertsona bezala xe, alden neurrian moldatzen, eta alden neurrian, aurrera iken, ez? Jakini bizi bat bakarri daula, eta... Eta disfrutatu beharra dugula. Hori bai. Mendik edo handi, baina disfrutatuko dugu. A ber, nire hasiko nahi, zu hasi barzara... Bai, zu izketan zina da, baina nila tenelorekin egon hemen. Eskerrik asko, zure denbora honengatik, kendu dizugu denbora tarte dexente bat, baina mila esker. Beti plazerra da zurekin ortea, bilduko naiz besteren batean, Bale. Sukalde bueltan. Urrengoa ez egin duzu. Urrengorako tortilla patatas tipulekin, dola para variar un poco. Bale, hitzartze izu. Oso ongi. Bueno, eta zuek badakizue, datorren astean norri izanen dugun jakin nahi baduzue, betikoa. Ez utxik egin, Venga, jo... Agur. Ointxe, esanen dizut, zein duzun, Abel? Zer? Tipula gabeko hau, aber zer moduz atea zaizu. Hori da, bale. A ver. Gozetu aia.